Kutxa.info. Egun bat eta hurrengoan ere, Venezuela albistea da komunikabidetan. Baina zer gertatzen ari da benetan herrialde honetan? Eneko Konpainzek oso ongi ezagutzen ditu Venezuelako politikaren gako nagusiak. Euskal Herriko Unibertsitateko Konstituzio Zuzenbideko irakasle honek gertutik jarraitu du prozesu boliviartarra eta aholkularitza lanak egin ditu Venezuelako gobernuarentzat. Bere ustez, Venezuelako egoera oso zaila da eta horren arrazoi nagusia oposizioaren jarrera dela azpimarratzen du. Venezuelan ez dago oposizio demokratiko bat, oposizioa kolpista da eta lortu du urtetan zehar estatu tematu da eta saiatu da urtetan zehar estatu kolpe bat ematen, horretan darrai eta horrek oso egora zaila sortu du Venezuelan. Nicolás Madurok zuzentzen duen gobernuak Asamblea Nazional Konstituziogilea osatzeko hauteskundeak deitu zituen krisia gainditzeko. Esatea zuzenean herriari, bueno, gu boterean gaudenok ezin izan badugu krisia gainditu, bueno, herriaren gainean jartzen dugu ardura eta herriak demokratikoki erabaki dezala ezohiko ordezkari batzuk hautatuz nolatan atera gaitezken egungo krisitik. Zertarako? Lehenbizi bakea lortzeko, baina horrekin batera Asamblea Konstituziogileak erantzun egin nahi die Venezuelak egun dituen arazo larriei, ez? Erantzun nahi dio egoera ekonomiko kaskarrari. Hobetu nahi dira azken urteetan huts egin duten gauza asko eta asko, adibidez, ustelkeriarekin ere badago arazo bat. Asamblea Konstituziogilearen bitartez Venezuelako Konstituzioan jaso nahi da kapitulo espezifiko bat gazteriaren eskubideentzat, bale? Pues gaur egun arazo berezituak dituen eta berdin gertatzen da emakumearen arazoekin. Venezuelako oposizioak ez du hauteskunde hauetan parte hartu nahi izan eta boikoteatzen saiatu da. Ez dute lortu eta horrek areagotu egin ditu mugimendu hau osatzen dutenen arteko desadostasunak. Venezuelako oposizioak uko egin ziola aspaldi chavismoa bide demokratikoetatik garaitzeari, bale? Sekulako ezintasunak izan dituzte, horretarako ulertu behar da zer den Venezuelako oposizioa, barne arazo pila dituzte, orduan, bide elektoraletik nahiko zaila dute, orduan, hauek momentu batean ohartu ziren Amerikako Estatu Batuen enbajadaren laguntzaz, ekonomia, Venezuelako ekonomia tunbatu gabe oso zaila izango zela gobernua bere tokitik kentzea, ez? Orduan, urteak daramatzate barrutik Venezuelako ekonomia suntzitzen, bale? Horretarako mekanismo berezituak daude, besteak beste, adibidez, ona heltzen da erabideetara nola Venezuelako supermerkatuetan ez dagoen produkturik, eskasia dago eta bar, ez? Baina inork ez du azaltzen zer dela eta dagoen eskasia edo egon izan den. Bueno, kontua da Venezuelara jakiak ekartzen dituzten enpresa gehienak oposizioarenak direla eta oposizioak erabaki zuen ekonomia estrangulatuz gobernua estutzea. Orduan zer da egiten dutena? Produktuak importatzen dituzte gobernuak ematen dizkien dolarrekin, dolar merkeekin, baina gero produktu horiekin Venezuelako supermerkatuak hornitu beharrean merkatu beltzetik eramaten dituzte Kolombiara, Brasilera edo zera, Karibeko irletara. Gobernuak estrategia hori gainditu nahian egiten duena da berak zuzenean jakiak importatu. Baina hori egin izan duenean ere bestelako arazoak sortu zaizkio, zeintzuk izan dira, bada produktuak saltzen zizkieten herrialdei Estatu Batuek mehatxu egin dietela eta produktuak saltzeari uko egin diotela. Estrategian nire ustez nagusiki joan da ekonomia kolpatzera, oposizioaren estrategia, baina ez da hori bakarrik izan. Horrekin batera egon dira gutxienez beste bi lanabez. Bata, Venezuelako isolamendua bilatzean nazioartean, saiatu dira Nazio Batuen erakundean, Amerikako Estatuen antolakundean Venezuela isolatzen eta zigortzen, eta nazioarteko isolamenduaz batera, neurri batean txabismoak gainditzen jakinduena, ze oso harreman onak ditu Txinarekin, Errusiarekin edo Latinoamerikako beste herrialde batzuekin, estrategiaren hirugarren puntala izan zen bortizkeria, zuzenean bortizkeria zabaltzea herrialde osotik. Eta horri erantzuten diete azken urtetan eta bereziki indar bereziarekin azken hilabetetan ikusi ditugun guarenbak. Kaosa zabaltzea herrialdean horrek nolabait ahalbidetu zezan nazioarteko interbentzio militar bat
kanpotik edo bestela ere estatu kolpe bat barrutik. Oposizioaren estrategiak azken une honetan ondorio okerrak sortu dizkiola oposizioari, nolabait herri txabista berpiztu eta esnatu egin delako esan ez aski da kolpismoari ez, imperialismoari ez, eta gobernuak arazoak baditu ere, hankasartzeak baditu ere, goazen denok batera iraultza babestera. Baina nortzuk osatzen dute Venezuelako oposizioa? Zeinek du oposizioaren lidergoa eta zeintzuk diren euren interesak? Venezuelako bi alderdi tradizionalak, Acción Democrática eta COPEI, izango lirateke alderdi popularra eta alderdi sozialistaren parekoak hemen, bale? Gero horren ondotik sortu dira horien kalko edo fotokopia berriak, Primero Justicia eta bestelako alderdi batzuk, ba, izango zirenak, hemengo Ciudadanosen parekoak, adibidez. Zein da arazo nagusia momentu honetan? Oposizio horretan, bueno, badago oposizio moderatu bat eta oso oposizio fasista bat, bale? Muturrekoa. Eta momentu honetan gertatzen ari dena da, oposizio horrek duen mai bateratua, Mesa para la Unidad Democrática deitzen dena, horretan lidergoan kokatu dira eskuin muturrean kokatzen diren politikariak, bale? Leopoldo Lópezen kasua edo Lilian Tintoriren kasua izango litzateke paradigmatikoa. Beraien alderdia da Voluntad Popular, ez da gehiengo zabalak biltzen dituen alderdi bat, baina momentu honetan gai da baldintzatzeko MUD edo oposizio bateratu horren barruan egiten dena, bale? Eta bueno, pues ondorioz ikusi egiten dugu oposizioaren jarrera asko oldartu dela, oldartu da kalean, oldartu da komunikabideetan eta oldartu da baita instituzioetan ere. Horrek ematen duela neurria zelako jendiajea bildu egiten den Venezuelako oposizioan, ez? Bistan da oposizio hori lideratzen dutenak direla sekulako interes ekonomikoak dituztenak txabismoaren porrotean, bizitza guztian zehar aberatsak baino aberatsagoak izan direnak, Venezuelak pairatzen duen krisi ekonomikoa sekula pairatu ez dutenak, horiek dira Venezuelako oposizioa momentu honetan lideratzen ari direnak, ez? Nik ez dut pentsatu ere egin nahi, atzo Lilian Tintoriri harrapatu zioten dirutza hori, Maduro hori harrapatu ez gero, zer ez lukete kontatu izanen munduko komunikabideek, ez? Nolako justifikazio edo arrazo inozoa eman duen Lilian Tintorik, esan ez, ese dinero es para pagar el médico de mi abuelita. Osea, dirudi farre egin dezakela mundu guztia zaurpegina, mazer pentsarazi nahi digo Venezuelan, ez daudela kreditu txartelak eta medikoek kobratzen dutela dirua kofreetan, ba ez jauna, ez, hemen gertatzen dena da oso zalantzazkoa dela, zein den dirutza horren jatorria eta zein zen dirutza horren helburua. Venezuelaren aurka mundu mailan dagoen estrategiaren arrazoiak zeintzuk diren galdetuta, konpainzek bi aipatzen ditu nagusiki. Venezuelak dituela baliabide naturalak munduan oso herrialde gutxik dituzten bezala. Venezuelak badu petrolioa, baina baditu mota guztietako mineralak, bale? Sekulako aberastasunen jabe da Venezuela, hori da arrazoi bat. Eta bigarrena, eta ez da garrantzi gutxiagokoa da, Venezuela adibide bat izan dela mundu mailan gauzak bestera batera egin daitezkenaren erakusgarri. Bai, Venezuelako gobernu bolibartarra heldu zen 1988ko abenduan esatera gauzak beste modu batera egin daitezke, beste mundu bat posible da, aski da kolonialismoaz eta imperialismoaz eta Latinoamerika osoa esnatu egingo dugu. Eta esan behar da horretan oso arrakastatxoak izan direla, ze beraien atzetik altxa ziren Bolivian eta ondoren Ekuadorren, eta ez hori bakarrik, batzutan modu erradikalagoan, bestetan modu moderatuagoan, baina esan daiteke berpiste moduko bat egontzela Latinoamerikako ezker osoarentzat, eta inolako dudari gabe horren itsasargia Venezuela izan zen. Eneko konpaisek uste du txabismoa ez aurrera ez atzera egoera batean aurkitzen dela gaur egun, eta horri buelta emateko hainbat neurri proposatzen ditu. Oso arrakastatxoak izan zirela txabismoaren lehenbiziko 10 urteak, sekulako aurrerakada sozialak eman ziren. Orduz geroztik, tamalez esan behar da, arazo batzuk kronifikatu direla, bale?
adibidez, ez dute asmatu ekonomia diversifikatzen. Eta adibidez, elikagai gehiago produzitzea Venezuelan, edo industria gehiago sortzea. Hori da erronka bat, egungo prozesu konstituzio gileak duena. Horrekin batera, adibidez, nire ustez beste arazo nabarmen bat da ustelkeriarena. Saiatu dira eta Maduro esan behar da neurriak hartu dituela ustelkeria ekiditen saiatzeko, baina esan behar da gehiago egin behar dela, ze nabarmena da ustelkeria egon badagoela. Eta horrekin batera nik gehituko nuke azken arazo bat, eta da kasu batzuetan arazoak egon direla administrazioan eta zehazki programa sozialen administrazioan. Ez dute sobera administrazio eraginkorra, eta batzutan naiz eta botere politikotik aginduak ematen diren, gero administrazioa ez da gai agindu politiko horiek errealitatera eramateko modu zuzen eta eraginkor batean. Egoera zail honetan, Venezuelako herri xume eta langilearen ondoan egon behar dela uste du konpaisek. Bertan ematen ari den prozesua elkartasun internazionalistaren bidez, babestuz eta bultzatuz. Ahotsa.info